Gaur kale xarren azaldu dugu, indarra eta sasoian, San Juan eskian jarraitu dugu, oiura zarran gidoian, baina Hernani aldera noa, botako dut arrazoian, unai ez zaizkit bate gustatzen, DJak tarregetoia. Orduan kexasia zaude, hori zure gogoetan, nahiago dezu kale xar baino, Hernani aldeko buelta, neri berdin zait reggaetoietan, hori ona da tarteka, gaurko gazteek beste gauzarik ez dute entzuten eta. Beste gauzarik ez da entzuten zuk esan dezun bezala, Shakira eta Iglesiasena ez da musika normala. Olakorikan ez zait gustatzen, lehen aitortu dut ala.
agian hortan seinale dugu, sartzen ari gerala. Aizartzen hasi gera aspaldi, urteak doaz guztira, denborak ez du eta izaten, pertsonarekin kupida. Zure adinez aurrera zoaz, eta gainera urrutira, ze garaikoak ditugun mendi, Iglesias eta Shakira. Atzo gauian ibili ziren, haue guztiak jotake, San Juan bezpera omen da baino, biharamuna daukate. Eta oraindik indarrez bete ikusitzen ditut goitik, gaua oraindik luzia da eta ez dago bate presari. Hauei begira egonak era arratsaldean geldigu, lehenago geldi egon dira eta orain hasiko zaizkigu. Gautena suatena eta garratena indarra eta truko, baina seguru astelenian kerik ez da geldituko. Adarra jotzen naiz hasigeran, naiz egin diogun kasu, hauen adina zen eukanian nola ibiltzen zinen zu. Naiz parranda atera sarri, amaiketan etxian maiz, ezakizue baino betitik hain gerutxua izan nahi. Con chico por récord.